Kaixo guztioi, gaurkoan Instagramekin sartuko gara. Instagram gehienok jakingo duzuen bezala, irudiak eta bideoak partekatzea ahalbidetzen digun mugikorrentzako sare soziala da. Denbora aurrera joan den heinean, hauek partekatzeko modu berriak sortzen joan da. Aurreko bideoan ikusi genuen bezala, Instagramera ordenagailutik sar gaitezke nabigatzeko eta gainerako erabiltzaileen argitalpenak ikusteko, baina ezin dugu ez gure profilarekin ahal bezain besteko interakziorik eduki, ez konfiguraziorik egin eta ez argitalpenik egin ere. Beraz, gaur ikusten duzuen bezala, mugikorreko bertsioan gaude. Bertatik atera ahalko baitiozue Instagrameri probetxu gehien. Ikusten duzuen bezala, hemen aurrean Instagramen interfaza daukagu. Esan dugun bezala, funtzionalitate berriak gehitzen doazenez, etengabe evoluzionatzen ari da interfaza hau. Goazen beheko menuko atal desberdinak ikustea. Etxetxo honen atalean gaude orain. Horri nagusia izango litzatekeena. Horri nagusian, guk jarraitzen ditugun pertsona guztien argitalpenak ikusiko ditugu. Goikaldeko zati honetan istorioak daudela ikusten duzue, eta pantaila behera egiten duguna hala, behin-behineko argitalpenak daude. Pantaila honetan bertan ere zuzeneko mezuetara sarbidea daukagu. Hemen goikaldean 8 ikusten duzuen gezitxo hortan, bertan klik eginez, gure zuzeneko mezuetara sarbidea edukiko genuke. Hemendik pertsona bati zuzeneko mezu bat bidali diezaiokegu. Bere kontua bilatzaile honetan bilatuz, edo bere profilera joanez mezuaren botoian klik eginez. Bertan mezua bidaltzeko leiho bat irekiko da, beti ere erabiltzaileak profila publikoa badu. Profila pribatua bada, guk mezu bat bidaltzen diogunean eskaera bat agertuko zaio. Goikaldeko eskuinaldean ikusten dezuenez gu 2 eskaera ditugu. Hauek guk gure lagun bezala gehituta ez ditugun kontaktuak dira. Beraz, mezu eskaera hau onartu beharko genuke mezuak iristeko eta pertsona hauekin interakzioa hasteko. Eskaeren ondoan beste 2 erlaitz dituzuela ikus dezakezue, principal eta general. Gure kasuan general atala gutxik dago, baina oso baliagarria den zerbait da elkarrizketak antolatzeko. Principal pantailean dauden elkarrizketa guztiekin jakinarazpen bat jasoko dugu mezu berri bat jasotzen dugun bakoitzean. Baina general pantailara pasatzen baditugu elkarrizketa hauek isilpean geratuko lirateke. Era honetan, spam den elkarrizketa bat edo jada bukatutzat eman dugun elkarrizketa bat badimadugu eta ez badiogu hainbesterako arreta eman nahi, txataren gainean klik egin beharko genuke eta general pantailara bidalia ahalko genuke. Hala, jakinarazpen horiek jasotzeari utziko genioke. Hurrengo botoia bilatzailearena izango litzateke. Bilatzaile honetan, bilatzaile bat daukagu. Bertan, erabiltzaileak, kontuak, hashtagak edo leku desberdinen izenak bilatu genitzake. Eta horrela, kokapenaren arabera bilatu genezake. Adibidez, nik hemen Donostia bilatzen badut, kokapen honekin etiketatu diren argitalpen guztiak agertuko litzaizkidake. Puedo ver todas las publicaciones que se están etiquetando con esta ubicación. Hortaz, ikusiko duzue bilatzailea nahiko baliagarria dela bilaketa mota hauentzat. Sarrerara itzuliko gara orain, eta bilatzailearen ondoan ikusiko dugu Reels delako atala agertzen zaigula. Esan genuen bezala, hauek TikToken aurki ditzazkegunen antzeko bideo laburrak dira. Hauetan bideoei, musika, testua edo gehigarri ezberdinak erantsi ditzazkegu. Hauek batez ere gazteen munduan asko mugitzen dira eta ikusten ari garen hauek bezalakoak dira. Dantzak eta modan dauden jarduerak, humorezko bideo laburrak edo erronka biralak izaten dira normalean. Gure kasuan nola erabili ahalko genituzke Reels hauek? Humorezko gauzak egiten hasiko ez garenez, erronka edo challenge solidarioak antolatzeko erabili genitzake.
Reelsen ondoren datorren atala beheko karrotxo hau da. Instagram Shopping atala izango litzateke. Azken aldian Instagramek jarri duen funtzionalitate berrietako bat. Eta zer aurkituko dugu hemen? Denda ezberdinek salmentan jartzen dituzten produktuak. Bilatzaile honetan, denda espezifikoak bila ditzakegu, tiendas leihora joan gaitezke eta iradokitzen dizkigun dendak ikusi, editoreen iradokizunak, bildumak, gidak, edo denda hauen barneko bideoak edukia era ezberdinago batean bilatzeko. Eta hurrengo eta azken botoia gure profilekoa izango litzake. Ikusi genuen bezala, atal honetan gure profila ikusi eta kudeatu dezakegu. Goikaldean, jendeak gure erakundearen inguruan ikusiko dituen datu guztiak izango ditugu. Profileko argazkia, izena eta zein sektorekoak garen, kategoria bat hautatu badugu eta informazioa ikusgarri balin badugu. Profilaren barnean gure feeda egongo da, igo ditugun argitalpen guztiekin. Ezinbesteko puntu bat feedeko itxura ongi zaintzea da. Azken finean, erabiltzailearekin era bisual batean konektatzen saiatu behar gara. Beraz, gomendagarria da irudi hauen artean kohesio bat lortzen saiatzea. Kohesio hau era desberdinetan bilatu dezakegu. Adibidez, gaiaren arabera, demagun animalien inguruko erakunde bat garela, orduan beti animalien lehen planoak igoko ditugu. Koloreen tonalitateen arabera kohesionatu dezakegu ere, adibidez, antzeko filtroak erabili ditzazkegu, gure argazkiak antzeko kolorekoak direla emateko. Argazkilaritzan oiak bagara, kontraste eta saturazioa pixka bat ukituz ere, gure argazkiei ukitu bera eman diezaiekegu. Denak antzekoak izan daitezen, gure feeda polit-polita geratu dadin. UNICEFen kontuan adibidez, gaia eta fokua ardatz hartuta argazkiak ezberdinak dira beraien artean, baina jendearen argazkietan saturazio, dirdira eta kontrasteak antzekoak dira. Ez dago ez oso ilunik, ez oso argirik, eta honek kohesio hori lortzera laguntzen digu. Asko erabiltzen den beste teknika bat ikusten dezuen bezala argazkiak testu edo banner mota batekin igotzea da. Gure txantilloiak diseinatu behar ditugu, baina eta berriz erabilia izango ditugunak, eta horrela erabiltzaileek begibistan gure markakoa dela atzemango dute. Eta horrela Instagramen interfaza zer den ikasirik edukiko genuke. Nola argitaratzen den ikasiko dugu orain. Aurreko astean jada ikusi genuen, goikaldean dugun gehi botoi honi ematen bagenion, argitaratzeko pantaila hau irekitzen zaigula. Bertatik, bideo edo argazki bat igo eta editatu dezakegu. Argazkiarena ez dugu egingo aurreko bideoan daukagulako, beraz, zuzenean storiesetara pasako gara. Ikusi dezakezuen bezala, hemen behean, botoi egikor bat daukagu, eta honekin argitalpen mota ezberdinetara pasatu gaitezke. Instagrameko istorioak ikasi genuen bezala, gure profilean 24 ordu iraungo dituzten bideo edo argazki formatuko argitalpenak dira. Hasieran esan bezala hemen goiko borobiltxoetan ikusiko ditugu. Eta hemen orain jarraitzen ditugun erabiltzaileak aktibo dituzten istorioak ikus ditzazkegu. Istorio bat egin nahi badugu, historia aukera honetara joango gara, argazki bat atera edo bideo bat egin genezake, edo gure karretetik argazki bat hautatu gure historian erabiltzeko. Adibidez, hau erabili nahi badugu, hautatu egingo dugu eta pantaila honetara pasako gaitu. Hemen aukera ezberdinak dauzkagu. Zuzenean istorio hau igo dezakegu, baina ez luke zentzurik edukiko ez litzatekeelako argitalpen arrun batetik ezerezekin ezberdinduko. Behean, mejores amigosera edo zuzenean argitaratzera bidali dezakegula ikus dezakezue. Mejores amigos hau guk zerrendatu eta lagun mintzat zehaztu dezakegun Instagrameko talde bat da.
Ze funtzio du honek? Zuzeneko mezu espezifikoak edo istorioak bidaltzea, kasu honetan bezala. Istorio bat egiten dugun bakoitzean, Mejores Amigos aukera agertuko zaigu hemen bekaldean. Eta istorio hori zerrenda horretan dauden pertsonei bakarrik bidaliko zaie. Ikusiko dezue goikaldeko menuan aukera desberdinak daudela. Lehenengoak, beheranzko gezia duenak, argazkia gure mugikorrean gordetzeko balio du. Bigarren botoi honetan, nota musikalaren botoia, musika zerrenda bat irekitzen zaizue. Hemen fondoko musika bat gehitzeko aukera izango dugu gure argitalpenerako eta gure historiarako. Hemen agertzen denetako bat aukeratu dezakegu, Explorareko iradokizunak begiratu edo guk geuk bilatzailearekin abesti bat bilatu ere. Behin musika hautaturik daukagula, hemen behekaldean abestiaren nahi dugun zatia aukeratu dezakegu, iraupena zehaztu dezakegu ere, eta honekin gure musika listo izango genuke. Onartzeko botoiari emanaz, musika hau gure postean gehiturik geratuko litzateke. Posta ezabatu eta berriro hasiko naiz, ez baitit behin musika jarritak aukentzen uzten. Hurrengo botoia, más opciones botoia da. Istorio hau, IGTV, Instagram TV bideo batekin, edo markekin promozionaturiko edukiekin lotzeko balio du. Oraintxe bertan gehiegi interesatzen ez zaigun zerbait da hau. Hurrengo botoia aldiz interesgarria da. Hemen efektuak daude. Ez dira filtroen gauza bera. Efektuak mugimendua eta dirdira duten gauzak dira. TikTokeko efektuen antzekoak dira, Instagramek bere plataformara ekarri dituenak. Ikusi dezakezuen bezala, efektu ezberdinak gehi ditzakegu argitalpenari, dinamismo gehiago emateko eta atentzioa gehiago deitzeko. Hautatu dugunean, listo botoiari emango genioke eta zer gehiago egin dezakegun begiratzen jarraituko genuke. Hurrengo aukera, stickersen aukera da. Hau erabiltzea gomendatzen dizuet. Ireki dugunean ikusiko zenuten gure kokalekua eskatu digula. Izan ere agertzen zaigun lehen stickerra lugar da. Gure kokapena erakusten duen sticker bat. Beste sticker batzuk ere badaude, aipamenak, hashtagak, galdera egitekoa, inkesta, galdetegiak, atzera kontuak, edo simpleki dekorazio stickerrak. Ikusiko duzu ere bai donazion jartzen duen sticker bat dagoela. Facebooken ikusi genuen bezala doaintza kanpainak egin daitezke. Beraz gu hemen doaintza kanpainak sort ditzazkegu, bai guretzako, bai beste entitate batzuentzako ere, kasu honetan, momentu honetan doaintza jasotzeko onarturik dauden erakundeen zerrenda bat agertzen zaigu, hauetako bat aukeratu genezake eta honentzako doaintza kanpaina bat hasi. Hurrengo aukera hau da. Honekin, pantailan hatzarekin marrazten uzten digu. Nahi duguna gehi genezake, kolorez alda dezakegu eta abar. Listori emanez gordeta geratuko litzaiguke. Bukatzeko, bi A hauek agertzen zaizkigu. Testua gehitzeko aukera da. Hemen behean, letra mota bat lehenetsirik datorkigu, baina tipografia ezberdinak jarri daitezke, eta honek joko handia ematen digu adibidez, bi lerrotan bi tipografia ezberdinekin idazteko. Horrela, erakargarria izango den diseinu bat edukiko genuke. Behin gure istorioa bukaturik daukagunean, ikusi dezakezuen bezala elementuak pantailan mugitu daitezke argazkia libre uzteko, Mejores Amigosetara bidali dezakegu esan dugun bezala edo kontu espezifiko batera. Edo simpleki guztiontzat partekatu egin genezake. Hemen konpartir botoiari emanez gero, gure profiliko borobiltxoan agertuko litzateke. Nik momentu honetan, probarako istorio bat denez ez dut partekatuko erakundeko profila ez egintzeko. Beraz, aldaketak baztertzeari emango diot eta horri nagusira itzuliko naiz. Istorioen beste funtzionalitate bat, behin sorturik daudenean, nabarmendutako istorioak, historias destakadas delakoak sortu ditzakegula da. Etiopia utopia kontuak adibidez, hau oso ondo egiten ari dela uste dut. Profileko informazioa baino beherago, beren istorio nabarmenduak sortu dituztela ikus dezakezue hemen, atal bakoitzerako beren ikono propioekin.
Kategoria ezberdinak sortu dituzte bere profilaren barnean, eta bertan istorio nabarmendu horiek gordetzen joaten dira. Honekin zer lortzen dugu? Gure istorioak 24 orduen ostean ez desagertzea, istorio nabarmenduen talde hauetako batean sartzen baditugu, betirako geratuko dira hemen, eta guk kentzea erabakitzen dugun arte. Hemen goian dauden istorio kopurua agertzen zaizue, eta hauetan zehar nabigatzen joango ginateke. Nire gomendioa zein kategoria sortuko dituzuen erabakitzeko denbora hartzea da, eta baita ikonoei itxura korporatiboa emateko eta zuen profilarekin kohesionaturik aurkezteko. Publikazio panelera itzuliko gara istorioekin bukatu baitugu. Reelsak ikusiko ditugu orain. Lehen ikusi dugun bezala, Reelsak TikTokeko bezalako bideoak dira. Reels baten argitalpen bat egiteko istorioen ondorengo erlaitzera joan beharko ginateke eta grabatzeari eman. Fijatu bideo ikono hau agertzen zaizuela, hau sakaturik mantenduz gero bideoa sortzen hasiko ginateke. Pantailaren ezkerraldean aukera ezberdinak dituzuela ikusiko duzue. Lehenengo aukera abesti bat gehitzearena da. Oraintxe bertan istorioetan ikusi dugun bezala, hemen ere musika gehitu dezakegu gure bideoei. Bigarren aukerak Reelsaren iraupena aldatzeko aukera ematen digu. 15 segunduko bat, 30 segunduko bat, edo gehienez minutu bateko bat egiteko aukera ematen digu. Bideoa ikusten dugun abiadura aldatu dezakegu ere, humorezko bideo bat egiteko, edo gure bulegoaren ibilbidea erakusteko. Hau era arruntean grabatu dezakegu eta abiadura 3 edo 5 bider handitu. Horrela, bideo erakargarriago eta barregarriagoak sortuko ditugu. Efektu ezberdinak gehitzeko aukera dugu. Hau erabiliko dut efektuak nola aplikatzen diren ikus dezazuen, bideoa efektu hauetako batekin grabatu genezake. Ukitu batzuk emateko aukera hau duzue, makillatuta bageude bezalako efektua emango digu, eta ondoren temporizador aukera hau daukagu. Aukera honek ez du balio mugikorra grabatzen uzteko, honek ez du bere kabuz grabatuko. Temporizadoreak bideoa baino lehen atzera kontu bat agertzeko balio du. Proba dezagun. Grabatzeari emango diot, eta behin botoia zapaldu dudanean begira nola atzera kontu hau agertzen den. Eta orain grabatzen hasiko ginateke. Eta azkenik lerrokatzeko aukera hau daukagu, hobeto enkuadraturik dauden argitalpenak egiteko. Behin Reelsa konfiguraturik, aurrebistara joan beharko ginateke, eta hemen gauza gehiago editatzeko aukera emango digu. Audioaren volumena igo eta jetxi genezake, edo gainetik beste audioklip bat gehitu, lehen ikusi ditugun stikerrak erantsi genitzake, marraztu edo testua jarri istorioetan bezala. Azkenik, konpartir botoiari eman eta gure Reelsa partekaturik geratuko litzateke. Reels hauek ez dira ezabatzen eta gainera klip ezberdinak sort ditzakegu. Hau da, nik lehen grabatu dudana, jada gordeta dago, baina nire bideoa egiten jarraitu dezaket beste efektu desberdin batekin, eta ikusi nola hemen argazki ezberdina jarrita geratzen diren. Hortaz, TikToken eta Instagramen asko ikusten ditugun muntaia hauek egiteko aukera izango genuke. Izan ere, hauetan eszena ezberdinak pasatzen doaz bideo muntai bakar batean. Orduan, bideoak editatzeko gaitasun handirik eduki gabe ere, hemen aukera asko ematen zaizkigu gure muntaiak egiteko. Orain baztertuko dugu eta live edo zuzeneko bat nola egiten den ikastera pasako gara. Ikusi dezakezuen bezala, banner honetan zuzenean istorio nabarmenduak edo Instagram TV-ren bideo bat sortzeko aukera dugu. Azken hau minutu bat baino gehiagoko bideoak igotzeko da. Izan ere, Reelsean ikusi dugun bezala gehienez minutu bateko bideoak egiten uzten digu, eta argitalpenetan ere minutu bateko bideoetara mugaturik gaude.
Hortaz, bideo luzeagoak igon nahi izanez gero, Instagram TV-ren bitartez egingo dugu. Zuzeneko bideo bat egitera pasako gara. Oso eskuragarri dago eta oso intuitiboa da. Botoiean zapaldu bezain laster, zuzeneko bideoaren leihoa irekitzen zaigu. Eta grabatzeari emanez, gure zuzenekoa hasiko litzateke. Goikaldean, momentu honetan, zenbat jarraitzaile aktibo dauden esaten digu, zuzenekoa egiterakoan aktibo dagoen jarraitzailerik ez dugula ikusten badugu, behar bada horrek esaten digu ez dela momentu egokia zuzeneko bat egiteko. Azkenaldian Instagramek igo duen beste aukeretako bat, aurreko bideoan agertzen ez zena, Instagrameko gidena da. Gida bat sortzera sartu baino lehen, adibide bat erakutsiko dizuet ulertzen errazagoa izango baita. UNICEFen kontura itzuliko naiz, profil hau oso osaturi dago eta. Hemen, argitalpenen argazkien gainean, argitalpenak motaren arabera filtra ditzakegu. Argitalpenak, reelsak, Instagram TV-ko bideoak eta azkenik hemen gidak gehitu dira. Twitterreko formazioa ikusi baduzue, honek Twitterren ikusi dugun momentos funtzioa gogoraratzi dezake. Bertan, gure argitalpenak eta beste kontu batzuen argitalpenak parteka genitzakeen gai zehatz baten bilduma bat osatzeko. Hemen ikusi dezakegu UNICEFek bilduma ezberdinak egin dituela. Osasun mentala zaintzeko aholkuak online adibidez. Azaleko argazki bat jarri diote, deskribapen bat egin dute, eta ondoren bere kontuko argitalpen ezberdinak gehitzen joan dira. Gai honekin lotutako istorio ezberdinak erantsiz. Eta honela sortzen dira Instagrameko gida hauek. Gida bat sortzeko ikusi dugun bezala gure profilera balin bagoaz eta gehi botoiari ematen badiogu, gia aukera agertuko zaigu. 3 motatako gidak sort ditzakegu. Lugares, ubikazioak hautatzen bakarrik utziko diguna. Produktos. Leheno ikusi dugun den bilatzailetik, hor denda ezberdinak aukeratu ditzakegu, baita guk gure desioen zerrendan gehiturik ditugun produktuak hemen gehitu ere, eta hauekin produktu gida bat sortu. Eta 3. publikazionesen gidak ditugu. Ona eramango gaitu. Honekin argitalpenen zerrenda bat sortu dezakegu. Bai guk gorde ditugunak edota hemen behan ikusten duzuenez gure publikazioak ere bai gehi ditzakegu. Gure gidarako interesatzen zaizkigunak hautatuko ditugu eta gehitzeko siguienteri emango diogu. Horietako bat hartuko digu azaleko argazkia eratzeko, baina argazki hori aldatzeko aukera ematen digu ere, eta beste bat jartzeko aukera daukagu. Izenburu bat ere gehi dezakegu, deskribapen bat, gomendagarria da gida deskribatzen duen sarreratxo bat idaztea hemen. Ondoren editatzen hasiko ginateke. Argazkiaren izenburua eta deskribapena idatziko genituzke eta horrela gai zehatz baten inguruko artikulu zabalagoak sortzen joango ginateke. Orain gida hau baztertuko dugu. Eta era honetan guk gida bat sortuko bagenu hemen agertuko litzaiguke. Bideo eta etiketen atalen ondoren gure giden atala agertuko litzaiguke ja. Eta honekin Instagrameko argitalpen aukera guztiak ikusi ditugu da. Hemen goikaldean 3 marratxo hauek dauden menura joango gara. Lehenik eta behin konfigurazioa daukagu. Hau bukaerarako utziko dugu. Artxibo atalera pasako gara. Eta hau zer da, igo ditugun istorio guztiak gordetzen diren tokia da. Hau erabiltzeko aktibatu behar da, goazen konfigurazionera, privacidad, historia, eta bertatik istorioak artxibatzea ahalbidetuko dugu. Era honetan, istorioak gure profiletik desagertzen diren arren guk hemendik ikusi ahal izango ditugu. Zerrenda forman ikusi ahal izango ditugu, pantalla honetan bezala, eta behean gainera undiako mohoi aukera hau agertzen zaigu oroitzapen erara, Facebookek egiten duen bezala. Egutegiaren arabera ere filtra daitezke istorioak. Maiztasun handiagoa izango bagenu, egutegi hau gure istorioez beterik agertuko litzateke.
Gainera, mapako kokaguneen arabera ere filtra dezakegu. Eta, mapan jungo litzateke agertzen, gure istorioak ubikazio horien arabera. Eta hauek dira, artxiboaren funtzionalitateak. Hurrengo botoia insights edo estatistikena da. Gure kontuaren informazio eta analisi guztiak hemen aurkituko ditugu. Hemen azken 7 egunak edo azken 30 egunak ikusi ahal izango ditugu. Ez digu beste sareetan bezala inbeste pertsonalizatzen uzten, baina hala ere gutxienez astebeteko edo hilabeteko bista hori edukitzea nahiko baliagarria da. Lehenik gure audientzia eta argitaratu dugun edukiaren inguruko metrika orokorrak aurkituko ditugu. Hemen ikusiko duzuen bezala informazio orokorra daukagu, bertan irismena eta edukiarekin egondako interakzioa ikusten dugu. Audientzia atala ere daukagu hemen, eta ondoren eduki motaren araberako analisiak ikus ditzakegu. Guk momentu honetan argitalpenak besterik ez ditugunez, 11 argitalpen hauen estatistikak bakarrik ematen dizkigu. Aldiz, istorioak edo promozioak edo bideoak edukiko bagenitu, hemen behan ikusten dugun atalean agertuko litzaizkiguke datu hauek. Bakoitzaren barruan sartuko bagina, xehetasun gehiago ikusiko genituzke irismenari buruz, interakzioi buruz, edo audientziari buruz. Zehaztu dugun denborarako jarraitzaileen eboluzioaren grafiko bat emango digu ere. Bestalde, bisitatzen digun publikoaren kokagune eta adintarteak erakusten dizkigu. Honek gure argitalpenak optimizatzeko balioko digu. Eta, amaitzeko argitalpen espezifikoetara joan gaitezke eta eskuartean ditugun datu ezberdinen arabera filtratu. Espero nuena baino gehiago tardatzen ari da, baina, ez dakit zergatik. Baina, ikusi dezakezuen bezala, goikaldean, argitalpen motaren arabera filtratu dezakegu. Hurrengo filtroa estatistika motaren araberakoa da. Ikusten duzuen bezala aukera asko ematen dizkiegu hemen. Like eta interakzioak, baina informazio espezifikoagoa ere lortu dezakegu. Adibidez, komo llegar botoia klik egin duten, edo mezua bidaltzearen botoia. Informazio asko analizatzeko aukera ematen digu filtro honek. Hemen estatistiken denbora tarte zabalago bat zehaztu dezakegu, eta, ez dakit zergatik, ez dizkit datuak erakutsi nahi, beraz hemendik aterako gara. Argitalpen bakoitzaren bekaldean Ber Insights aukera izango duzue. Gure profilean balimagaude eta argitalpen zehatz baten estatistikak ikusi nahi baditugu, botoi honi emanda zabalgarria hau irekiko zaigu. Like kopuruak, iruzkinak, bidali den aldi kopurua eta gorde den aldi kopurua ikusiko genuke. Horretaz gain, gure profilera egindako bisitak eta irismena, argitalpenekin izandako interakzioak eta deskubrimientos delako hau. Hau da, argitalpena ikusi duten kontu berriak, hau da, jarraitzen ez gintuzten kontuak eta argitalpen honi esker gure profilera iritsi direnak. Hurrengo aukera, tu aktibidad daukagu. Hemen bisitatu ditugun esteken eta gure jardueraren erregistroa da. Guk klik eman dugun bai beste profiletako estekak, bai publizitate estekak ere. Hemendik ezkudatu eta kudeatu dezakegu. Eta ikusten dezuen moduan, ora atala daukagu hemen. Bertan Instagramen pasatzen dugun denboraren kontrol bat egiten digu. Horrela gure kontua kudeatzen zenbat denbora pasatzen dugun jakin dezakegu. Hurrengo aukera QR kodearena da. Kodea sortzen digu beste pertsona batzuek eskaneatu dezaten eta gu jarrai gaitzaten. Azken finean kontaktua konpartitzeko era erosoago bat da eta hemen ikuste dezuenez, konfigurazio estiloko konfigurazio ezberdinak egin ditzakezue. Ikusiko dezuenez ez daka misteriorik eta erabiltzen oso erraza da. Hurrengo aukera guardadoko atala da.
Hemen gustatu zaizkigun eta gorde ditugun eduki guztiak ikusi ahal izango ditugu. Ikusten dezuen bezala, guk hemen lehenetxirik datorren todas las publicaciones karpeta dugu, baina bere momentuan olatu talka hau ere sortu genuen, eventu honi ekitaldi honi buruzko aurkitutako argitalpen guztiak gordetzen joateko. Kategoria berri bat sortu nahiko bagenu, hemen goian klik egin beharko genuke eta crear nueva colección hau ageriko litzaiguke. Honekin bilduma berri bat sorturik edukiko genuke. Gustuko dugun argitalpen bat gordetzeko, argitalpenaren eskuinean behekaldean etiketa formako botoi hau daukagu. Bertan zapaltzen badugu, argitalpena sortutako bildumetan gordeko zaigu. Hau gordeta utziko dugu automatikoki hemen erantsi dela ikus dezazuen. Edukiak gordetzea oso positiboa da Instagramen algoritmoaren begietan. Izan ere, beste kontu batzuen edukia gordetzen badugu, kontu horien irismena handiagotuko da Instagramek saritzen duen ekintzetako bat delako. Edukia gordetzen balio bat ematen ari gara eduki horri. Hau da, nik zerbait gordetzen badut asko gustatu zaidalako da. Eta hori eduki ona delako da. Hortaz, erabiltzaileek zuen publikazioak gordetzea Instagramek sarituko duen zerbait da. Itzuli gaitezen menura hurrengo aukera ikusteko. Pedidos y pagos. Instagrameko dendekin interakzioa edukia alizateko ordainketen konfigurazioa ezartzeko izango litzateke hau. Gehiegi ez luzatzeko ez gara atan honetan sartuko orain. Menura itzuliz, lehen ikusi dugun mejores amigos aukera hau dago berriz ere. Ikusten dezuen bezala guk oraindik gure zerrenda sortu gabe daukagu eta horregatik empezar pantalla honetara eramaten gaitu. Empezarren klik egiten badugu, maiz bilatzen ditugun edo interakzioan ditugun kontaktuen iradokizunak agertuko zaizkigu. Beste bat bilatu nahi izango bagenu, bilatzailearen bitartez egingo genuke. Añadirren zapalduz kontuak gehitzen joango ginateke eta ezabatu nahiko bagenitu, berdin, eliminarren zapaldu beharko genuke. Listori emanaz, gure mejores amigos zerrenda prest egongo litzake edukia era zuzenago batean bidalia ahal izateko. Menuan berriz, Centro de Información baino lehen, ematen digun azken aukera descubrir personas da. Hemen mugikorrera sarbidea eskatuko digu bertako kontaktuak bilatzeko. Ondoren jarraitzen ditugun eta interakzioa dugun kontuetan oinarrituta kontuen iradokizunak egingo dizkigu ere. Facebookekin ere konekta gaitezke. Facebooken ditugun lagunak gehitzeko. Astean denbora pixka bat eskaintzea gomendatzen dizuet, zuen sektorearen barnean influencerrak diren kontuak jarraitzea. Edota interesatzen zainzuen edukia duten pertsonak jarraitzea gomendatzen dizuet ere. Izan ere kontuak jarraitzen ditugunean beraiekin interakzio bat sortzen ari gara eta gure irismena handitzeko aukera emango digu horrek ere. Orain konfigurazioko aukeretara sartuko gara. Lehenengo aukera, seguir invitar amigos da. Aurretik ikusi dugunaren ezberdina da hau. Lagunak SMS bidez, posta elektroniko bidez, edo aurreko pantailan ikusi dugun bezala mugikorreko kontaktuetatik gonbidatu ditzakegu. Gure jarduera ere ikusi dezakegu, jada ikasi dugu hau. Jakinarazpenak kudeatu ditzakegu. Hemendik jakinarazpen guztiak itzali ditzakegu edo Facebook eta Twitterren ikusi genuen gisara nahi ditugun jakinarazpenak desaktibatu ditzakegu. Zenbait kontu kudeatzen baditugu, nekagarria izan daiteke etengabe jakinarazpena jasotzen egotea. Agertu beharko litzaiguken hurrengo aukera, enpresa da. Baldin eta gure kontua enpresa bezala ongi konfiguratu badugu. Hemendik promozioen ordainketa, gure markaren edukia eta abar kudea ditzakegu. Gure markaren edukietan, markak baldintzak betetzen dituen egiaztatzeko eta jasotzen dugun edukia onartzeko aukerak daude ere bai. Edukiak banan-banan eskuz onartuak izateko aktibaturik dugu, baina automatikoki onartuak izatea ezarri genezake,
iristen zaigun guztia errepasatzen ibili behar ez izateko. Respuestas guardadas jarri dezakegu erantzun automatikoak egiteko. Era honetan, norbaitek maiz erantzuten dugun galdera bat egiten digun bakoitzean, erantzuna gorderik edukiko genuke eta ez genuke berriz ere idatzi beharko. Preguntas frekuentes aukera dugu ere. Facebooken ikusi genuenaren berdina da. Jada egindako galdera eta erantzunen zerrenda bat da. Osoikoak diren galderei erantzuten ibili behar ez izateko. Azkenik, adin minimoa ezarri dezakezue. Lehen etxirik utzi dezakegu edo herrialdeka zehaztu dezakegu. Enpresaren azpian dagoen hurrengo atala privacidad da. Hemen beti esaten dizuedan bezala arretaz azterrezazue atalau, honek kudeatuko duelako beste erabiltzaileek zuen kontuan ikusi dezaketena. Hemendik kontua pribatua izatea jar dezakegu, baina guk egin ezin dugun zerbait da, enpresa bat izanik ez baitu zentzurik kontu pribatu bat edukitzeak. Baina profil pertsonal batetik egin daiteke. Jasotzen ditugun interakzioak kudeatu ahal izango ditugu. Kontu espezifikoen iruzkinak ahalbidetu edo blokeatu ditzakegu. Eta zenbait filtro ezarri ere. Aipamen, etiketa eta argitalpenekin berdin izango litzake. Ez gara guztietan sartuko, baina ikuste dezuenez aukerak ulertzeko errazak eta intuitiboak dira. Beraz, hemen denboratxo bat bota ezazuen beti gomendatzen dizuet. Hurrengo aukera kontuaren segurtasunari eta saioa hastearen konfigurazioari dagokiona da. Horretaz gain, gure kontuaren inguruko eta historialaren inguruko informazioa daukagu. Hau da, Instagramen gorderik ditugun datu guztietara sarbidea daukagu, naiz eta orain kargatzen ari ez den. Historial honen datuak deskargatu ditzakegu ere bai. Pago de promociones eta anuncios aukerak dauzkagu. Ordaindu beharreko edukian sartu nahi badugu, bi aukera hauek ditugu hau kudeatzeko. Eta bukatzeko kuenta aukera hau edukiko genuke. Dena alda dezakegu. Aurreko asteko formazioko bideoan hasierako konfigurazioan jarritako datu guztiak alda daitezke. Hemen telefono edo helbide elektroniko bat gehitu dezakegu. Erregistroa egin genuenean, kontua helbide elektronikoarekin sortu bagenuen telefonoaren tartea utzik egongo da eta alderantziz. Eta sexua eta jaiotze data ere jarri ditzakegu nahi izanez gero. Aukera ezberdinak ditugu gure kontuaren inguruko informazioa, gordeta daukagun guztia eta abar. Nabarituko zenuten bezala leku ezberdinak ditugu aukera berdinetara iristeko. Hemendik ere hizkuntza aldatu dezakegu, azpitituluak ditu, datuen erabilera neurtu eta beste aukera asko. Hemen ere solicitar verificación dugu. Aukera honek gure erakundearen kontua benetan gure erakundeari dagokiola baieztatzen du. Eskaera hau markek, pertsona ezagunek edo aitortutako erakundeek egin dezakete. Eskatzen digutena bete egin beharko genuke eta gure erakundea gurea dela aitortzen duen dokumentu bat atxiki beharko genuke. Guk adibidez UNICEF bilatu dugunean txek urdin bat agertu zaigu izenaren aldamenean. Horrek esan nahi du kontua egiaztaturik dagoela. Azkenik, konfigurazioaren barnean laguntza eta informazio zentro hauek ditugu plataformaren inguruko informazioa jasotzeko. Behekaldean Facebookeko sare desberdinen menua agertzen zaigula ikusi dezakezue. Bertatik, bi sareen kontua kudeatu eta lotu ahal izango ditugu. Eta hau izango litzateke Instagramekin lotutako gaurko genuen guztia. Eskerrik asko guztioi gaur ere hemen egoteagatik eta laizter arte.